Kaixo egunon, ongi etorri beste bideo batera. Gaur ere, Platov anaien beste amaiera artistiko batea. Hemen, zuriak berdindu egin behar du. Eta zaila dirudi, ze beltzak bi pioi oso aurreratuta ditu. Hala ere, zuriak gaztela dauka. Eta horretaz abantaila hartu behar du. Akaso lehenengo mugimendua da harrigarriena. Gaztelua bezazpi. Jake. Hemen beltzak lau mugimendu legal ditu. Ze gertatzen da zaldia jaten baldin bada. Erregea D8. Hemen gaztelua F7. Hemen txatu egin behar dira oioiek. Beltzak bi aukera ditu hemen. Lehen abizi ikusiko dugu ze gertatzen da F, E3 egiten baldin badu, gero ikusiko dugu alfilak jaten baldin badu ze gertatzen da. Gaztelua F3, E2, eta ematen du hemen beltzak irabazi behar duela, ze gaztelua E3 ezin da jokatu. Baina, gaztelua D3 jake. Zergatik, C zutabera juten baldin bada errege beltza, adibidez errege C7, orain gaztelua C3 jake, erregea D6 adibidez, gaztelua C1 eta hemen zuriak irabazi behar du. Beraz, gaztelua D3 jaketak ero ezin da ez zutabera jun behar da. Erregea E7. Eta hor logikoa da, ze hemen zuriak ezin du beste jake eman. Baina hemen dator berrio magia pixka bat. Gaztelua D4. Zergatik, E1 dama eta gero, gaztelua E4 jake, dama E4, eta hau errege itota. Beraz, berdinketa. Bueno, jun gaitezen ikustera segertatzen den gaztelua F7 eta gero, alfilakin jaten baldin bada peoia, alfila E3. Hau erratzagoa da. Gaztelua F7, lehenengora bueltatzeko, F2, gaztelua B1, alfila D2, alfila E1 jolasteko, beraz, gaztelua F1 lehen, hemen aukera asko daude, alfila E3, erregea G4 adibidez, mugiten dugu erregea, adibidez erregea D7, eta hemen berdinketa osorra esortzen da, adibidez, gaztelua F2, alfila F2, erregea F4. Eta ezin da, bat eman beraz, hau berdinduta dago. Bueno, lehen esan dugu, gaztelua B7 eta gero jake, lau mugimendu legal dituela beltzak. Ikusitzagun bata bestearen atzian. Bueno, erregea C8. Hemen, erraz ikusiko dugu lehen bezala C zutabera bueltatu behar baldin bada gaztelu zuria jake izango dela. Eaz, gaztelua F7, F3, gaztelua F3, E2, eta orain gaztelua C3 jakera. Gaztelua B7 eta gero, bestea da erregea D6, hemen berdintzeko era, da zaldia F7, erregea D5 adibidez, E4, erregea E4, zaldia G5, eta peia jango ditegu. Edo, erregea E3, gaztelua B2, eta peoiak eroriko dira banaman. Eta azkenik, erregea E8, eta hau da aldaera zergatik amaiera artistiko honek zaldi bat behar duen. Gaztelua F7, zaldiak babesten du, F3, gaztelua F3, E2, eta orain, gaztelua F6. Zergatik, orain, E6 laukia babestuta dagoelako. E1 dama, gaztelua E6 jake, dama E6 zaldia E6, eta hau noski berdinduta.
Espero dut gustatu izana, eta hurrengo bideo batera arte.